Kaixo, Ester. Hitz batzuk esango dizkizut, eta zuk burura etortzen zaizun lehenengo gauza esan. Bai? Ba. Zer bururatzen zaizu, latina edo emakume latinoamerikarra esaten badizut? Amaia. Amaia? Bai. Nor da Amaia? Lehen urteko Madri irakaslea eta peruano bat egin atrasen. Ah. Eta Asia esaten badizut? Arroza, Michel. Arroza. Ze bururatzen zaizu, kristautasuna esaten badizu. Eta musulmana esaten badizut? Nire aita. Zure aita. Zer bururatzen zaizu, Afrika esaten badizut? Nire familia. Eguneko zenbatekoa dela uste duzu Euskal Herrian populazio atzerritarra? Vale. Listo, eskerrik asko. Kaixo, Julen. Orain hitz batzuk esango dizkizut, eta zu burura datorkizun lehenengo gauza esan. Zer bururatzen zaizu, latina edo emakume latinoamerikarra esaten badizut? Reggaetonia. Eta Asia esaten badizut? Txadarra. Zer datorkizu burura, kristautasuna esaten badizut? Giza, Kristo. Eta musulmana esaten badizut? Ba, beloa, tapauta. Zer bururatzen zaizu Afrika esaten badizut? Pobrezia, gosea. Vale. Eta bukatzeko, eguneko tematekoa dela uste duzu Euskal Herrian populazio atzerritarra? Eta mapos, berrogeko. Vale, listo, oso. Kaixo, Gorka. Kaixo. Nik orain hitz batzuk esango dizkizut, eta zuk burura datorkizuna, burura datorkizun lehenengo gauza esan. Bai? Latinoamerikarra. Biel más oscura. Bale. Eta zer bururatzen zaizu, Asia esaten badizu. Los ojitos más achinados. Más estrechos. Bale. Zer bururatzen zaizu, kristautasuna esaten badizu. Kristautasuna? Kuras. Eta zer bururatzen zaizu, musulmana esaten badizu. Turbante. Turbante. Eta Afrika esaten badizut? Negros. Eguneko zenbatekoa dela uste duzu Euskal Herrian populazioa atzerritarra? Berrogei. Eguneko berrogei. Vale, listo.